Esango nuke topagune ikastaroek publikoaren parte hartzea sustatzea dutela helburu, eta helburu hori betetzeko eredu, modu edota metodologia ezberdinen inguruan hausnartzen dela edo planteatzen direla, ez? Eta azpimarratuko nuken beste alderdi bat izango litzateke ikasketa prozesuak, ez, zentzu horretan elkarlan eta elkar ezagutza batean oinarritzen direla. Helburu espezifikoetan gehiago fokalizatzera bultzatzen zaituztela topagune ikastaroek, eta baita ere publiko xedea gehiago zehaztera, ez? Publikoarentzat galdera, planteamendu edo dinamiketan pentsatzeak bultzatzen du ondo zehaztera zer lortu nahi duzun ikastaroekin. Publikoa, entzule soila izatetik, ikastaroetatik ateratako ondorion protagonista izatera bultzatzen dute topagune ikastaroak, eta zentzu horretan uste dut edukiei buruzko ikasketa eta hausnarketa bultzatzen dituela. Eta horren ondorioz baita ere eduki horien aplikagarritasuna errazago antzematea bultzatu dezakete. Puntu garrantzitsu bat iruditzen zait esatea topagune ikastaroak bateragarriak direla kakotxen artean ikastaro klasikoago batzuekin, ez? Hau da, ikastaroetan planteatu daiteke pertsona adituen partetik edukiak eskaintzea eta aldi berean parte hartzeko uneak eta momentuak sortzea. Parte hartzea sustatzea ikastaroetako helburu bat izanik, ikastaro hauek bultzatzen zaituztela fokua jartzera parte hartzeko baldintzen inguruan, eta modu horretan errazago identifikatu aldirela parte hartzea sustatzeko egon daitezkeen oztopoak, ez? Eta ondorioz horren inguruan lanketa bat planteatu. Alde batetik uste dut parte hartzeak behar duela baita ere orientazio eta sostengu tekniko bat, ez? Hau da, parte hartzea sustatzeko tresna eta baliabideen orientazio tekniko bat egotea, eta topagune ikastaroek hori eskaintzen dute, ez? Hau da, parte hartzearen arloan aditu diren profesionalen aholkularitza bat, eta hori uste dut oso garrantzitsua dela horrelako ikastaroak planteatzerako orduan. Diseinu, prestaketa eta garapena modu koordinatu eta kolaboratibo batean planteatzen dira. Parte hartze eredu edo metodologia ezberdinetan sakontzen da edo horiek lantzen dira, eta jakitun ez garen pertsonentzat, arlo horretan jakitun ez garen pertsonentzat ikasteko aukera ere ematen dute. Eta ikastaroen arabera ondorio eta lan ildo elkarbanatuak lortzen dira. Bi ezaugarri nagusi nabarmenduko nituzke, alde batetik bai diseinua, bai prestaketa eta bai garapena, baina prestakuntza hori modu koordinatu eta kolaboratibo batean egiten dela. Hau da, ikastaroko zuzendariek, UIK-eko profesionalak eta dinamizatzaile profesionalen arteko hausnarketa espazioak sortzen dira, horiek bileren bitartez materializatzen direnak edo bestelako interlokuzio kanal batzu bitartez. Prestaketa fase horretan ikastaro bakoitzarentzat zehazki zein metodologia izan daiteken egokia pentsaraztera eramaten zaituela, ez? Hau da, ikastaro bakoitzerako pentsatutako helburuen araberako metodologietan hausnartzera, modu zehatz edo konkretu batean. Zuzendariak ere dinamizatzaile rol bat izateak uste dut bermatzen duela edo behintzat sustatzen duela, parte hartzea sustatzeko zaindu beharreko alderdien inguruan hausnartzera eta ikastera. Eta orokorrean esango nukena da antolakuntzan parte hartzen dugun pertsona guztiek nolabait parte hartzea sustatzeko errestatzaile rol bat hartzen dugula. Nik orokorrean esango nukena da publikoa edo partaideen rol aktibo eta proaktiboagoak bultzatzen direla, ez? Nolabait agian esan daiteke esperientziagatiko jakitun bilakatzen direla partaideak ere, ez? Eta zentzu horretan paper garrantzitsu bat dutela landutako edukietan.